Gipuzkoan hasi da Gipuzkoa Encounter ekitaldia Tolosan hobezan da. Gaurtik igandera bitartean, Usabal kiroldegian informatikazalek gozatu ederra hartzeko aukera dute gigabat segundoko abiadurari esker. 300 sarrerak minutu batean agortu ziren. Maleta hori norena da. Ba, gurea. Gure, ze karri dezu horretan? Ordenagailua. Ordenagailua, pentsatzen una ropa eta ez dakize eta etxeko izarak eta... Keba, hori ez. Hiru egun jarraian hemen. Lau. Lau? Ostirala, larun bata eta... Atzo ere bai? Atzo bostetatik, hau baz. Eta etxen zizate dizuete? Ondo pasatzeko. Ondo, agian lasaiago. Bueno, ama, que hemen ikusiko gea, edo ze. Muxu bat, ez? Bai, musu bat. Hau topaketa bada. Honea datorren jendia azkenian ordenadorek teknologi berrik gustora dute eta honea datozte 3 egun hauek pasatzea gauzak elkartukatzen edo beren ezagutzak eta aman komunean jartzen. Laurehun ordenadore montatu ditugu aurten ere bai eta 600 pertsona etorriko dira Usabalea. Jende asko kanpoan geratu da, baina hori ja urtero gertatzen zaigu, ez? Azkenian 400 ordenantzako lekua daukagu eta 400 hile betetzeakoan aurten minutu bat eta 30 segundotan, dana bete esan. Neska gutxi eta gainea lotxatiak. Bai edo ez? Pixka bat. Begira ze media derrak dauzkazun. Aber, erakutsi pixka bat. Nondik atera ditu? Internetik? Internetetik bai. Eta nondik zatozte? Zuek? Ni Irungoa naiz, bai. Ligatzeko prest, porque mutil asko daude eta neska gutxi. Bueno, lagunen artean etorri da. Egun hauetan zuen logela hau da. Bai, pixkat improvisatu da, baina bai. Bueno, eta logela desente handia egia esan. Eta usaina handia egongo da, 600 pertsona egongo zetelako. Lehenengo eguna da bakarrikan, pentsatu azkenekoan. Eta zuen asmoa zein da? Ba hori, batez ere ni oporretara nator. Hau da, normalean... Bai. Hau arraro sonatzen da, baina bai. Oporretara! Bai? Ondartzara, ez dakite. Ba ez, ni hau nahiago dut. Nahi etortzea niretzat deskonektatxea da. Zuen noea hau da. Bai, hoxe Melo ingo zuen. Bai, hemen lindau. Bio batera? Ze politxa, ez? Zuretzako lehenengo aldia da? Ez, 3. uste dela. Oso ondo egoten gara hemen, eta bai. Ba, disfrutatu asko. Eta ligatu. Hombre, bakarri paseatzea eta bizita bat Ordenadorean dabiltzate, guk planteatzen ditugun zenbait lehiaketan parte hartzen dute, baina horretaz gain mugitu eten dira, ez? Behaien artean hitz egiten, hizketan, hitzaldia da ere, tailerrak egiten dira. Beti atatzen ditugu eduki berriak, ez? Aurten adibidez, arte digitalen game konpo berri badakagu. 3 egun hauetan zenbat sandwich jango dituzu? Ba, ez dakit, bueno, alditu denak. Ez dut Katerina eskatu. Hori bakarrik jango zu? Ez, bai dauka. A ber. Txinatarran erositako Jo, macho. pasta daukat kitu edo. Ze baskariak egingo dituzun. Ostirala, azken ordua, egia zan ni ere siesta botatzeko presnago. Tolosatik, Marta Albira, Euskal Herria zuzenean.